Kaixo, ongietorriak Aiaraldeko zuzeneko emisio berri batera. Gaur, 8 maiotan gaude, berez jaiak hasi dira nolabait, baina laster pregoia, ez da, Iker? Hori da, ongietorri ordinara, gaur egun garrantzitsua da,
hemen Urduñan, eta, bueno, espero dugu ondo pasatzea, eta bueno, jaia astera doa. Eta, bueno, gaur, Urduñako alkate gisa, zure lehenengo jaiak dira, ez dakit nolakoa izan den prestaketa? Bueno, unkituta nabil, dela, bueno, lehen aldia da hemen, eta, bueno, nago urduri, baina bebai disfrutatzen, eta, bueno, espero dut dena ondo ateratzea, eta, bueno, ondo pasatzea. Bueno, orain izango ditugu, Txarlasoko menditaldeko veteranoak, izango ditugu hemen pregoia irakurtzen, zelan izan da hautaketa? Bueno, hautaketa agian kultura esan aldu, nik ez naiz egon, eta baina, bueno, uste dut merezi duela. Bueno, ja, 50 urte egin dute aurten, eta, bueno, uste dugu haiek dira, bueno, pregolari eta txupinerek onenak, aurten, festak hasteko. Bueno, eta oroar, bueno, gutxi gora bera, nahi duenak egitaragua dauka eskura, baina Iker Santozildez Urduñar moduan zein ekitaldi nabarmenduko lituzke? Neri pertsonalki gustatzen zaiz, 8 maiatzaren edo 8an, misara joatea, komitibarekin, eta gero, bueno, nire familiarekin egotea. Baina bai, aurten, azken egunean, kafe toreroa dekogu. Bueno, Urduñan beti daukazu kafe toreroa. Bai, baina aurten baia programan dekogu eta gogotsu nago horretaz, bai. Ondo, Iker, mila esker gurekin egotegatik, badakigu orain justo ardura pilo dituzula. Azkenengo mezu bat Urduñarrentzat, eta, bueno, kanpotarrentzat ere, jaietara etortzen direnentzat, zer esango zenieke? Bueno, ondo pasatu gabe, noski baietz, eta espero dugu aurten ez eukitzea, eraso sexistarik ez, eta, bueno, eta hori. Ederto, Iker, mila esker, eta sorte hon lehenengo jai hauekin. Eskerrik asko. Utziko diogu Ikerri ateratzen. Eta, bueno, nabarituko duzu ziurrenik, eguraldia ez dela eguzkitzua, zera, haizea mugitzen ari da, euri apur bat nabaritzen dugu airean, baina badirudi jendeak ez diola hauko egin txupinazoan parte hartzeari, hemen ikusten ditugu gehien bat gazteenak agurtzen, bueno, bere tokia hartzen 8 maioko txupinazo honetan, badaude ere nagusiagoak arkupeetan, eta naiz eta oraindik 10 minutu edo, 10 minutu baino gehiago geratu txupinazoa hasteko, daukagu nahiko giro, kuadrilla batzuk, eta berez, naiz eta orain izan txupinazoa, aipatu behar dugu jaiak jadanik hasi direna nolabait, gitaragua hasi da. Txabiri eskatuko diogu plano bat, tango plano bat, ikusten da postuak jarri dituztela, gaur barrakak dira prezio erdian, gazteen entzat, eta badago nolabait jai giroa hasita, ez da eserizitik hasiko txupinazoarekin. Iker Santozildezek aipatu duen moduan, aurtengo txupineroak eta pregoilariak izango dira Txarlaso menditaldeko kideak, kasu honetan. Ez dakit, agian, Xabi, egingo diguzu plano bat barruan, Txarlaso menditaldeko veteranoenak ditugu hemen, zera eurek izango dute orea, nolabait protagonista izateko, hemen udalbatza aretoan ikus dezakezu ere, udal ordezkariak, txistulariak, badauzkagu ere gero jaurtiko dituzten pusikak, eta hori da apur bat, une hauetan daukaguna hemen, ere, ziurrenik laster hasiko da balkoia betetzen, nahiko ohikoa da hemen 8 maioetan jendeak, herritarrek, bere tokia hartzea hemen, naiz eta, berez, printzipioz, udal buruentzat eta udal osoko bilkuran dauden entzaten, noizean behin, igotzen dira herritarrak, argazkiak egitera edo dena delakora. Eta nahi baduzue,
egingo dugu errepaso txiki bat, esan bezala, jadanik jaiak hasi dira, izan ditugu 5etan udal pilotalekuan gimnasia erritmikoaren erakustaldia, 6:30 ongietarria egin diete azken urtean jaiotakoei, eta 7:30 8 Maio karteliaketako sari banaketa egon da. Ikus dezakezu ere, jadanik buru handiak atera direla kalera, igandean aterako dira ere erraldoiak, baina bueno, gaur baditugu hemen buru handiak. Eta gero, aipatu bezala, 9:00 izango dugu txupinazoaren jaurtiketa hemen, balkoian bertan, eta txupinazoa amaitu bezain pronto, Gezaltza txarangaren kalejira eta txosnen irekiera izango dugu. Txosnak han, Foru Plazan daude, justu beste aldean, badaude irekita, baina ofizialki ez da irekiera egin. Eta gauean, izango dugu hemen bertan, Foru Plazan, Urrats Erromeria eta DJ Azir. Suposatzen dugu gaurko gaua luzatuko dela, baina ere, 8 Maioetako ezaugarrietako bat da, aintzat hartuta, eskualdeko jende asko dagoela, hemen balkoitik ikusten da Laudioko jendea, Amurreko jendea, Aiarako jendea ikusten da, ez bakarrik urduñarrak. Hori aintzat hartuta, badaukagu egitarau nahiko luzea. Bihar, 11:00 Foru Plazan, 15. patata tortilla lehiaketarekin eta 10. paella lehiaketarekin hasiko dira ekimenak. Gero 12:30 izango dugu animazioa Rokalean taldearekin, eta 4:00 mus txapelketa bihotza konpartzak antolatuta. Egitarauan ez dugu ikusi, baina badago ere Baskari herrikoia, 100 pertsona batzen duen Baskaria da hori. Eta hor Gernika plazan handik ikusiko dituzu emaia, kuadrillak, Baskari oso jendetsua. 4:00 ere izango dugu bingo 8 Maio, bihotza konpartzak antolatuta. Eta 5:04 Zezen plazan, printzipioz, eguraldiak errespetatzen badu, eta ez dakit hori posible izango den ziurtatzea, Zezen plazan kuadrillen arteko jolasak egongo dira, nahiko ekimen herrikoia da hori, eta 7:00 aldiz, Zezen plazan bertan bigantzak askatuko dituzte. Aurten itzuli dira nolabait Zezen ikuskizunak, eta bigantzena izango da horietako bat. Eta ordu berean 7:00 Foru Plazan dantzaldia izango duzue Pergola orkestrarekin. Eta amaitzeko, bihar ere 11:30 Foru Plazan Oxabi eta DJ Blesip. Igandeko egitaraguari dagokionez, suposten dugu jende guztiak ez duela bere burua herriko larun batean, eta jarduerak izango ditugula, jarduerak baino publikoa izango dugula igandean. 10:30 lore eskaintza egongo da Antiguako Ama Virginari. 12:30 erraldoi eta buruan den kalejira. Eta ordu batetan Nafarroa kantu taldea. Nafarroa kantu taldea Akerbeltz bezala, Akerbeltz Erromeria bezala, ez dira eskualdekoak, baina badirudi eskualdekoak direla, ia ospakizun guztietan ditugu, ia jai guztietan ditugu. Eta, 5:30 udal pilotalekuean eskupilota partidak izango ditugu. 3 partida ezberdin izango dira, alde batetik Amurrio eta Urduñako pilotariak egongo dira. Gero, Master Cup, emakumezko Master Cupeko elitezko jokalariek hartuko dute kantza. Eta amaitzeko, eliteko pilotari profesional erretiratuak izango ditugu hemen pilotalekuan, euren artean xala esaterako. Eta 6:00 Erauntzi dantza taldearen dantza alardea izango dugu, hau ere ohiko eta urteroko ekintza da. Eta 6:00 ere nahiko ekimen potentea gaur egun edozein jaietan, eta eskualdean ere Puro Relajo taldea izango dugu. Puro Relajo, badakizue, rantxerak eta olako abesti nahiko herrikoiak jotzen dituzte. Eta orain, ikus dezakezuenez irudian,
geroz eta jende gehiago dago Foru Plaza hartzen, egia da, oraindik lekua dagoela, baina, bueno, jadanik, kuadrilek hartu dute bere tokia, ikusten dugu hor apur bat atzerago, Euskal presoen ikurrak ere jartzen ari direla, eta bueno, ikusten ditugu ere nola ez euritakoak, ze oso euri indartsua ez badago euri apur bat, ez da zirimiria, euri nahiko txikia da, baina berez ez da zirimiria. Eta esan dakoa, hemen ikus dezakegu ja jendea hasi dela negotziak, adibidez, ditugu hemen, jendea hasi da tokia hartzen balkoian, herritarrek plazan lekua hartzen duten moduan, eta nahi baduzuek jarraituko dugu 8 maioetako egitarauarekin. Astelehenean ez da egongo jarduerarik, baina asteartean izango ditugu 12:30 jubilatuen mesa, eta, bueno, itxaron, orain ikusiko dugu nola igotzen duten ikurrina, hau protokoloaren aldetik, bueno, dana dago markatuta hemen balkoian, eta, bueno, badirudi laster ikurrina igoko dutela, momentuz prestatu dute. Lehen ikusi dugu nola prestatzen zuten Europako ikurra hemen eskuinean, eta bueno, bederatziak 5 gutxi pasata dira, eta, bueno, soinu probak daude, eta laster hasiko dira. Laster ziurrenik hasiko da txupinazoa. Esan bezala, jarraituko dugu egitarauari errepasotxoa egiten. Aipatzen genuen, aste artean berriro hartuko dituztela urduñarrek jaiak, asteburuko, martxaren ostean. Eta, 12:30 jubilatuen mesa izango dugu, gero Baskaria eta Bingoa hiriko erretiratuentzat, 6etan Foru Plazan playback lehiaketa, eta 7etan aldiz dantzaldea. Eta amaitzeko 10:30 haize gorria, derbia eta DJ dantzatzeko prest. Asteazkena egun berezia da, berez maiatzak 8 delako, eta Urduñako jaiek 8 maio izena dutelako, eta orduan nolabaiteko efemeride edo data garantzitsua da. Eta izango dugu 10:30 agintarien desfilea Antzinako Andramadi Santutegira, ekitaldi nahiko protokolarioa eta tradizioari lotuta, eta gero, izango dugu ere mesa nagusia 11:00, ordu batetan kaleko dinamizazioa, eta ordu batetan ere Urduñako abesbatzak abestutako mesa. Ordu 1:30 Foru Plazan Santa Cecilia Musika Bandaren kontzertua izango dugu, eta 7:00 beste klasiko bat eskualdean, ez dena berez aiaraldekoa, baina badirudi hemen erroldatuta dagoena, Patxi Perez iparraldeko dantza plaza animatzailea izango dugu ere. Eta amaitzeko, asteazkenean, orkesta La Resistencia izango dugu. Orain gure atzean, nola mugitzen garen, gure atzean ditugu Urduñako txistulariak. Hemen musikari gehiago ari dira leku hartzen, badago ere jendea esandakoa, Europako ikurra igotzeko, ikurrina igotzeko, geroz eta estuago gaude hemen balkoian, musika entzuten da ere hortik, jendetzaren zurrumurrua geroz eta ozenago sumatzen da, eta, entzuko ditugu txistulariak.
entzun dituzue Getxagoiko txistulariak eta euren laguntzaileak ere, eta orain plazara berriro begira gaudela, ikus dezakegu jadanik Foru Plaza gainezka dagoela, eta ja txupinazo usaina agerian dela, eta orain hasiko da pregoia. Este año 2024, coincidiendo con el 60 aniversario de nuestro club, agradecemos a nuestra ciudad el honor de nombrarnos como pregoneros de Otomaya. Consideramos esta una buena ocasión para agradecer a todas las personas que componen el club, tanto fundadores como socios, la labor realizada para estar hoy aquí con todos nosotros. Por esta razón, que a lo largo de este año realizaremos diferentes actividades para que todos los vecinos de Orduña y alrededores disfruten de ellas, conociendo nuestros orígenes y la evolución del charraco medio aldea a lo largo de estos 60 años. Deseamos a todos unos felices 8 años. ¡Bola Orduña! ¡Bola la Virgen de la Antigua! ¡Bola 8 años! Gabon Orduña, aurton gure klubarei 80. urteurrenean eskerrak eman dizkiogu gure hiriari Otsumaiatan pregoinari izendatzeagatik. Kluba osatzen duten pertsona guztiei, fundatzaileei zein bazkideei eskerrak emateko aukera ona dela uste dugu. Gaur hemen zuekin guztiekin egoteko egindako lanagatik. Hori dela eta urte honetan zenbat hainbat gora egingo ditugu Orduñako eta inguruko herritar guztiek horietaz goza dezaten. Gure jatorria eta klubak 90 urte hauetan izan duen bilakaera ezagutaraziz. Gora Orduña! Gora Aitzinako Amabizia! Gora Otsomaio! hasi dira 8 maio jaiak pregoiaren ostean, hau da, orain arte pregoirik gabe izan dugu, eta jendea hasi da sakabanatzen, orain erraldoien atzean, eta laster ekingo diote, txosnak irekitzera eta tabernetatik zabaltzera giroa. Hortze dauzkagu, erraldoiak jendearen artean saltzen, gezaltza txaranga atzean dutela, eta honekin guztiarekin agurtuko dugu gaurko zuzeneko emanaldia, eta gonbidapena hor dago, badakizue, Urduñako jaiak hemen dituzue, badaude ere eskualdean beste jai batzuk, beste adibidez Garriako jaiak, eta eskaintza zabala duzue Aiaraldean, asteburu honetan eta hurrengoan,
Urduñetik hasita, eta bueno, begira, hor ikusten ditugu lankide batzuk, animatu eta parte hartu.